Ba, egin dezagun topa zahartzaroaren alde eta egin dezagun topa euskararen alde. Bai, amarretakorako edo topa egiteko momentu ederra da hau, baina egin ditzagun amarretako eta topa euskaraz. Euskararen presentzia eta erabilera zaintzen duen tabernaren batean. Edu Zabala, kaixo egunon. Kaixo egunon, bai. Zure inguruan euskaraz topa egiteko taberna asko alduzu? Bueno, badira batzu, bai, bastante. Ni egia usuan bizi naiz Donostian eta egia esan, pues badago, bai, baditugu. Zerrenda osatu duzu ostatu euskaldunekin. Uste baino gehiago aldira edo uste baino gutxiago? Bueno, a ber, honek daukan ibilbidea ere relativizatu behar da, ez? Ni hau, bueno, kasualidade batez edo abiatu nuen, eta nire ustez oso gutxi atera dira, 451 atera zaizkit, apirilaren 7tik apirilaren 18ra. Eta iruditzen zaizkit oso gutxi direla. Mapan begiratu ezkero ikusiko duzue utxune handia daudela non eta euskal, esan daitezke zonalde euskaldunetan, eta bar. Orduan, hone daukan garrantzia, daukan ibilbidea eta daukan erantzuna. Usteot askoz gehiago direla, bai. Esango dugu Twitterren egin zenuela deialdia, euskal giroko edo euskararen presentzia eta erabilera zaintzen dituen tabernak behar zenituen, horiek eskatu zenituen, eta Twitterren ari bat egin zenuen, eta eskatu zenuen jendeak ari horretan erantzuteko. Goikone da zure erabiltzailea, eta kontu horretan egin duzue zerrenda, jendeak nola erantzun du? Bueno, hor egon zen punto bat, nolabait aldaketa bat egon zena, eta izan zen berriaren artikuluaren ondoren, ez? Hau da, apirilaren 13an berriak aterazun artikulu bat, non agertzen zen nere proposamen hori, eta gero, segidan zegoen beste bat, euskaraz barra, ez du zer ikusirik nik egindakoarekin, baina hor agertzen zen neurea ere bai, eta hortikan aurrera, alako, erantzuna asko zabaldu zen, ez? Eta gero, bost egun beranduago ja, pixka bat esan dezakegu, badirudi goia jo duela, ez? Aparra ja, jetxi da, eta lehen zeuden erantzun zerrenda hori egunero, edo ekarpenak, gaur ja dagoeneko, justo bukatzen ari direla, banaka batzuk edo erantzuten dute, baina ja, Mundu virtualeko olatua ja apaltzen ari da. Bai, hola funtzionatzen du mundu honek, bai. Beste gogoeta bat ere egin duzu Twitterren, zer den, Euskal Giroko taberna bat, edo zer den euskara zaintzea taberna batean? Bai, ni hau, ez gogoeta hau ez da nerea bakarri, ni ustot hau badaudela hemen, nik tiratu dut hemen ere beste elkarte batzuetatik eta adibidez Karrikiri Iruña aldean egin zuen bere momentuan lan bat merkataritza euskaraz, Elea aldizkaria Gasteiz inguruan, bai euskarari ziurtagiriak ere bai, eta beste batzuk ere Wikibizi ere usteo badirela, hortikan ere bere momentuan egin zutena, eta oraintsu euskaraz barra badirudi ere martxan jarri dela, eta bar. Orduan, gogoeta hauek nik uste dut denok esan ditugula buruan, eta azkenean euskara zaintzea esaten dudanean nik, euskara erabiltzearen nik uste nahiko garbi dagoela. Ez, zu nahi duzu, horre dagoen langilearekin, euskaraz, harremana gauzatzea, eta hori ziurtatzea. Eta gero euskara zaintzea, gehiago izango litzateke hizkuntza paisaia, ez? Hau da, kartelak, menuak, orokorrean hizkuntza paisaia ikusten dugun hori guztia, urratsak ematea euskararantz, eta hor, graduazio ezberdina daude, zainbat graduazio daude. 0tik 10ra, denok imaginatu dezakegu, elebitan, elebakarrean, edo ez dago, baina hala ere langile hitz egiten dizut euskeraz, eta inongo arazorik gabe. Orduan, nik esaten nuena zen, zu eroso sentitzen mazara, zuretat hori euskalgune bezala identifikatzen baduzu, aurrera. Emai da zu izena, eta jazta. Hain zuzen ere, zuri bururatu zitzaizun mapa edo zerrenda hau osatzea, taberna batera joan eta konturatu zinelako egunero jartzen dutela musika euskaraz. Hori da. Bai, hau da, easo plazan dagoen taberna bat, eta sartu nintzenean ikusi nun, pentsatzen nun gauza puntuala zela, abestiak, YouTubeko kanal hori, txantxango hori ditzen dena, euskal abestia jartzen, eta esan nun, izango da bat, eta gero ez, baina ez kanala dago jarrita fijo, eta jarraitzen du, goizosoan zehar, eta gero beste egun batean ere hurbildu nintzen, eta gauza bera, eta ziurtatu didate gero,
hori aipatu nuenean, beste batzu, txiolari batzuk, baietz horrela dela, ez? Orduan, bueno, arreta eman zidan horrek, eta baita ere, noski, langilea bitik batek, euskara zite egiten zuen, eta orduan esan kontxo, pues, ez dakit, egingo desaiakera bat, aber ze ematen duen asunto honek, eta bueno, honetaraino iritsi naiz. Honaino iritsi zara, eta 451 ostatuko zerrenda bat osatu duzu, oraindik bakarren batek ekarpenen bat egin nahiko balu, Twitterreko ariak hor segitzen du, ez? Bai, hor jarretzen du, bai, hor mantenduko dut, eta, bueno, jendea animatzen den, horren faktorian entzun da ere, imaginatzen, behar bada ere, goraka egingo duela, espero dut, eta, bueno, gero baita ere, harremanetan jarri nahi zaekarekin, beraiek ere korrika dela eta ez dela, hor normalean, edokate harreman bat estua, ez, ostalaritzarekin, eta tabernekin ere bai, eta orduan, hortikan ere ekarpen bat etortzen zaidan, eta joaten naiz osatzen poliki, ez du denbora mugarik, eta nik uste denoi mesede egiten digula, balako mapa batek, mugitzen garenean Euskal Herrian, jakiteko nora hurbildu, lasaitasunez, eta gozatzeko, gure tabernetaz. Euskararen presentzia eta erabilera zaintzen duen tabernen mapa osatzen ari zarete, Twitterren, Edu Zabala Goikone hori zarazu, eta maparen berri izateko, Twitter saren sozialean zure goitizena jarrita topatuko du. Edu, eskerrik asko eta hurrengora arte. Baita, zuberi ere, mila esker.